Galder Perez antzerkilaria eta kazetaria zaitugu, lagun handia ere, beraz gaurko elkarrizketa berezia da. Antzerkiaz eta kazetaritzaz berba egingo dugu, baina, antzerkiaz arituko gara lehenik eta behin. Rol ezberdinetan aritu zara, aktore, zuzendari, idazten ere, baina sentitzen zara gustorago? Danetan, ez? Horre esan duzu ez aktore, zuzendari, idazle, bai antzerkian berez, ondo dakizu moduan, gauza asko tokatzen zaizkigu elkarrekin egitea, orduan pixkat danetik, ez? Nik uste proiektu bakoitzean zeure burua kokatzea dela kontua, ezta? Batzuetan tokatzen zaizu aktore bakarrik egotea, bestetan zuzentzea eta bestetan idaztea. Eta lanaren arabera, batzutan zuzendari moduan bakarrik oso gustora aritzen zara, baduzulako nolabait ikuspegi global bat, egiten ari zaren ikuspegi globala, eta oso sorkuntza handia baldin bada, jende askorekin harreman eduki behar duzu, dena bideratu eta, baina uste dut aldi berean ere aktoreak hori izan behar duela ere, eta obra idatzi duenak, edo idazten ari denak ere, ikuspegi berdina izan behar duela, eta gauza bera, beste gauza guztietan, ez? Jantzitegia, o argiztapena, o dana dalakoan, ez? Orduan, antzerkia lan kolektibo bezala ulertze dut, orduan horregatik uste dut askotan egokitzen zaigula, danoi gauza asko egitea. Antzerkian askotan testua bera da gakoa, edo hori esan izan duzu behin baino gehiagotan, zuk egindako antzerkian testua da gakoa? Edo hortik abiatzen duzu zure lana? Bai, nik hori esan izan badut izan da nire edo gure egiteko modua hori delako, ez testutik abiatzea, ez? Ez dut antzerkia egiteko modu asko dago eta testutik abiatzea horietako bat da, ez da? Niri gustatzen zait testu batetik abiatzea, baina gero testu hori beti oso malgua izan behar da, ez? Edo aktorek berre egiteko, edo zeinek berre egiteko, eta testua gauza bizia da, egia da estrainatzen den egunean, zerbait eskaintzen zaio publikoari, eta ematen du horra maitzen dela sorkuntza, baina nire ere gustatzen zait testu biziak, ez? Emanaldiak egin ahala eraldatzen doazenak, aldatzen doazenak, nahi gabe gertatzen diren istripuak gero funtzionatu badute bertan geratzen direlako, edo aktorek pertsonaiako beto ezagutzen dituzte, eta ikusleekin hartu emanean gauza berriak deskubritzen dituzte, orduan, testua gauza bizia bezala ulertzen dute, ez? Testua bera akzioa da, eta testuan ez daude elkarrizketak bakarrik, ez? Testuan gauza asko gehiago dagoela ere uste dut, ez? Akzioa bera aipatu dugu, baina pertsonaien izaera, pertsonaien bizitza bat, eta... Badago, antzerkia egiteko beste forma bat, testutik abiatzen ez dena, ez? Gorputzetik, mugimendutik, eta abar, ez? Baina testua aipatu dugunez, gero ere, bada testu dramatikoa, ez? Argitaratzekoa, eta duela ez asko, argitaratu zenuen, zure lehenengo liburua dana, ez? 3 geltoki lurrun, ez? Nola izan da pausu hau, ez? Hemen 3 antzeslan argitaratu ziren, Ganbila, Susa argitaletxeak plazaratutako kolekzio honetan, 2 testu taularatuta daude, baina bat ez dago taularatuta. Nola da bide hori? Erruduna, edo Oiergian da, Oiergian badago Ganbila bildumaren atzean Susa argitaletxearekin batera, eta Oierrak askotan aipatu izan dit, edo digu, edo ez, gure testuek merezi dutela, ez, lekutxo bat, bilduma horretan, eta orduan Oierren proposamena izan zen, aukeratu itzazu 3 testu, eta joango gara liburuari forma ematen, eta orduan, pandemia aurretik lanean hasi ginen horrekin, bueno, de hecho, zango nuke justo konfinamendutik ateratzen ari ginenan, orduan iritsi zan. Ekainean izan zen aurkezpena. Orduan iritsi zan etxera liburua, eta orduan, aukeraketa oso zaila izan zen, zeka urte askoren ostean zer... Libreto asko dago, ez? Gehiegi, igual, gehiegi. Eta orduan aukeraketa bat egin behar zen, eta hortze saiatu ginen pizkat koherentzia edo zeukan bilduma bat egiten, ez? 3 testu oso ezberdin badira ere, bilduma bezala edo liburu bezala ez, jarraipena ez, baina bai horratzean unibertso bat edo kontatzen dutenak egotea.
Bai, 3 geltoki lurrunen, bertan 3 obra topatuko ditu irakurleak, ez? Lurruminez, 4 metrora eta off the record, ez? Gilkitzaro taldearentzat idatzitako off the record, lurruminez ere, bueno, taularatuta dagoena, taularatu zena, bere zailtasunekin, eta gero 4 metrora, oraindik ere, taularatu ez dena. Bai, hirurak oso bizitza ezberdina dute, ezta? Nik uste oso argi neukala hasiera batetik Lurruminezen aukera. Lurruminezek ere ibilbide oso polita izan du, Lurruminez bera, saritua izan zen, Kafe Bar Bilbauko sariketan eta horrekin egin genuen irakurketa dramatizatu bat, antolatu genuen, gero hortik animatu ginean eta montajea aurrera atera zen. Eta momentu horretan bizien edo zegoen testua hori zen, ezta? Justo Morbus Operandi basetorren ere bira bukatu berritik eta zu hor aktore zinen, hauza diren hori esan inbar dizut, zuko ondo ezagutzen duzun testua da. Oso ondo ezagutzen dudan testua da. Bai, uste eta apurtu behar dugula putxat elkarrizketa formalaren rola bestela. Eta hori ere aproposa iruditu zitzaidan sartzea, eta gero aipatu duzun beste hori 4 metrora hori antzestu gabekoa da, ez dakit sekula antzestuko den ala ez, baina hiruren atzean badago mina, hor lurruna aipatzen da, eta minaz berba egiten duten edo mina islatzen duten lanak bildu nahi nituen, ezta? Ematen du komediarekin nahiko lotuta nagoela, baina komediatik nahiko gutxi dago, ez? Testu hauetan, Morbus Operandi bai, azkena bai, baina beste bietan komedia oso gutxi dago. Bai, komedia gutxi ere badago off the record, off the record moduan argitaratu zen, nahiz eta taularatu Morbus Operandi izenarekin taularatu zen, ez? Baina, nahi dut esan, hemen agertzen zaizkigun pertsonaiak ere barretik gutxi daukatela eta komediatik gutxi, ez? Nahiz eta ikuslegoa edo irakurlea kasu honetan barregin dezake momenturen batean. Bai, du da, barik. Bueno, nik esango nuke hori nahiko komikoa dela, baina tragedia bat kontatzen duen komedia dela, ez da? Oso baliagarria da barrea, komedia edo humorea erabiltzea ikusleak biguntzeko eta gero, ez, sekulako jipoia emateko, ez? Eta obra horren helburua hori da, ez? Azkenan bizitzan ere zenbat tragedia bizi dugun, egunero, edo bizi duen jendeak, ez da, baina humorean ikuste dute badela bizi ditugun tragediei aurre egiteko tresnarik eraginkorrena, ez? Eta kasu honetan, ikusleek barra egin dezakete bi pertsonaien patetismoarekin, oso ezberdinak dira biak, bata menperatzailea, bestea menperatua, baina goian eta behan daude. Obran aipatzen duzu, ez? Bai, bata goian, bestea behan, baina ikusleak azkenean, nik uste bietan bere burua ikusi ezakela, ez? Azkenean hortze badago ispiluarekin jolas bat eta beste pertsoneiekin ere antzeko gauza gertatzen da, ez? 4 metrora obran, ustez, tren gidari bat dago, istripu bat eragin zuena, nahi gabe. 4 metrora, gainera, gertakari, benetan gertatu zen, gertakari batean oinarrituta dagoen antzeslana da, ez? Albiste bat irakurri eta horrek piztu zintuen idazteko, ez? Naiz eta ezen ukan asmorik taularatzeko. Ez, bai, hori izan zen, Usurbilen, Mozal legea salatzeko edo gazte batzuk tren baten pintadak egin zituzten, eta gazte horietako bat trenaren aurrean paratu zen, tren gidariari esateko geldi egoteko eta trena martxan ez jartzeko. Hori da. Eta trena martxan ez jartzeko bestek pintada bukatu bitartean. Baina, horrela omen da, tren gidariek 4 metrorako distantzia ez dute ikusten, orduan gidariak ez zuen gazte hori ikusi, trena martxan jarri zuen eta mutila aurretik eraman, eta sekulako mina eragin zion, noski. Eta irakurri neban elkarrizketa bat, gazte horri egindakoa, ospitaletik atera berri eta sekulako iruditu zitzaidan bere koherentzia, bere indarra eta nola defendatzen zuen, nola baita egindakoa, nola ez, baina nola ere aurre egiten zion istripuari gertatutakoari edo ez. Eta orduan hor,
elkarrizketa hura irakurri nuenean, wow, pentsatu nuen, zer dago, pertsona horren atzean, gazte horren atzean, eta horrek bultzatu ninduen, hortik abiatuta, antzesan hau fikziora eramateko? Bai, fikziora, inspiratuta dago horretan, baina hor jartzen dut dileman trengidaria bera, gaztearen ama, gurasoak ere agertzen dira, eta barrez, gaztea beti oso presente dago. Pizkatxo bat aldendu nahi izan eban ere, berez, mutia izatetik nik neska izatera pasatu neban ere, pizkat hortik urrundu nahian edo. Ezberdina da idaztea antzeslan bat jakinda taularatuko dela, taldearentzako egiten dena, edo besterik gabe albiste bat irakurria edo gertakari bat ikusita eta horren inguruan idaztea, ezberdina da? Bai, oso. Bai, ze, karo, bestean nolabait da pixkat neurrira egindako zerbait, ez? Orduan zu baldin badakizu ze aktorek gorpuztuko duten antzeslana, horrela izan behar ezpaluk ere, horrela dazkenan, eta pentsatze duzu, aktore baten ahotsarekin, gorputzarekin, eta bere kualidade guztiekin, ez da? Ordea, zure burutaziotik ateratzen baldin bada, askoz libreago zara. Egia da ere, libre izan behar dela beti uste dut, sortzaia sortzeko, ez? Baina, azkenean, zapatak edo soinekoak ere neurrira egiten dira, ez? Orduan, ariketa hori ere ez dago gaizki, ez? Beti ere libre sentituz, noski? Antzerkian, behin taularatu, emanaldia egin eta jarraian jasotzen dugu publikoaren erantzuna, ez? Txaloekin edo txaloesarekin. Liburu... Txaloesarekin, zuk inoz uste dut txaloen kontua... Gain baloratuta dagoen gauza bat da. Erabat, eta... Ez dut txaloesik jaso inoz. Hori da, eta, nik ikusi zaitut inoen txaloez egiten ikusle moduan, ez du hemen kontako. Ematen du ikusleek sarrera bat ordaintzen dute, eta ematen du, derrigorrezkoa dela txalo egitea bukatzean, eta gero eren ikuste pasatzen ari garela, zenbat aldiz urten, berriro agurtzera, tal, ensaioetan ere nola koreografiatzen da irtera hori guztia. Txaloen agurra, ez? Bai, ikuste polita da, baina ez da naturala. Eta antzerkiari naturaltasuna eskatzen diogu, edo egia, benetakotasun bat, eta ikusleak ordea behartzen ditugu, ez? Txalo egitea. Karo, egia da ere, orain emanaldi bat egin eta txalorik jasoko espagenu ere... Bueno, ia. Sartako aitzela izango zan, behar bada, hobehalakorik ez esatea. Bai. Galdera hortitz aratago zijoan, hau da, liburu bat argitaratzen denean, eta ja liburu dendan dagoenean, hiru geltoki lurrun honek ibilbide bat egin du, eta ez dakit nola bizi izan duzun hori. Karo, diferentea izan delako, ezberdina izan delako. Irakurleak ez daude txalo egitera behartuta. Orduan, irakurleekin feedbacka jasotzea zailagoa da. Edozein momentutan eta edonor egon leike liburua irakurtzen. Eta pertsona horrek ez du ezer esateko beharrik, ez? Orduan, apurka tantaka iristen den feedbacka da, oso polita da, eta nik uste hor errealagoa dela, ez da? Hor, jasotzen duzunean, hitz politen bat edo idatzitakoaren gainean, benetakotasun gehiago aurkitzen diot horri, ez? Orduan, lehen askatasuna aipatu dugu, eta uste dut irakurlea askeagoa ere badela. Askeago zentzu guztietan ere, ze irakurtzeko edozein momentutan laga dezake, eta bihar jarraituko dut, edo bertan utziko liburua, lehenengo herrialdeak irakurri ditut, ez zait gustatu eta ez dut liburu hau berriro hartuko, ez? Orduan, ematen du antzokietan ikusleak lotzen ditugula, ez? Kate batekin, edo soka batekin, eta... Sarrera batekin. Edo sarrera batekin. Ja, baina sarrera horrek ere libre egin beharko luke ikuslea, ez? Bai. Baina, dirua pagatu eta... Bueno, posiz daude liburuak egindako ibilbidearekin. Oso, ez eta uste dut gaina, liburu baten ibilbidean noiz bukatuko dan sekula ez dakizu, ez? Printzipio sortze dago. Gero oso gauza polita gertatu da, ze, lurruminezen emanaldien ostean, antxe liburua egoten da, eta emanaldi guztietara ez naiz joaten, baina joaten naizen eta oso polita da ez ikusleak ateatzen direnean, eta liburua nahi du, karo, gero liburuan idatzita dagoena, eta ikusleek taula gainean ikuste dutena... Ez berdina da? Bai, funtzean berdina da,
baina teatrorako, hor Olatz Gorrotxategi zuzendariak, moldaketak egin zituen, ez da, elkarrekin egin genituen gauza batzuk, baina gero berak ere libre egin ditu, eta orduan ikuste horre ere ariketa politare badela, ez ikustea antzerki literarioa zer dan, eta gero montajea, edo montaje eta gero antzerki literarioa. Ze gutxi irakurtzen den teatroa, ez? Eta argitaratu ere, orain Euskal Herrian, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak eta Sus Argitaletxeak, Ganbia bildumarekin, berriro hori hasi dira martxan, baina ez da hain ohikoa, ez? Antzerkia irakurtzea, ez da argitaratzea, ere? Ez, eta literatur genero bat izan bada, ez da, baina, bueno, poesia ere eleberria da gehien irakurtzen dena, ematen duen txeguekin ere sekulako buma, ez? Bizitzen ari garela azken urte hauetan, antzerkia gutxiago irakurtzen da. Nik ere aitortu behar dut, bolada batean antzerki asko irakurtzeko ditura neukan, eta orain etortzen da, boladaka, ez? Eta garaikidea agian gutxiago irakurtzen dugu, ez? Garaikidea gutxiago, bai, askotan ematen... Neoklasikoetara, ez? Lorca... Claro, askotan antzerkia irakurtzea berbaiten duen ematen du ari garela Shakespeare, bai Inclán, Lorca edo... Ez baina garaikide asko dago. Garaikide asko dago, eta pentsatzen duguna baino gehiago argitaratzen da, ez? Baina hor geratzen da oso liburutegi gutxitako, liburu denda gutxitako apaletan, edo liburutegitan ere oso zaila izaten da antzerki liburuak aurkitzea, eta gehienak izaten dira hori klasikoak. Bueno, Gelkitxaro taldea aipatu duzu, 25 urteko ibilbidea beteko du taldeak, eta liburua argitaratuko dugu, 25 gau eta bat gehiago. Nik galdetuko dizut, zergatik 25 gau eta bat gehiago, ane? Bueno, 25 urte direnez, 25 ipuin egiteko idei hartu dugulako, ez? Eta konta huzu. Nik uste beti lotu izan dugulako, berez, liburuak biltzen du Gilkitxaroren 25 urtetako kontakizun batzuk edo dena ez du kontatzen, dena ezin delako kontatu, eta gero 3 testu ere biltzen dira Gilkitxarok antzestutako 3 testu. Honolulu leku bat, 8 begi eta Adarretatik zintzilik. Eta gauarena, gure pasartea da abiatzen da esanez, musika taldea izan nahi genuen, eta osatu genuen musika taldea. Sekula musika instrumenturen bat hartu barik, eta barrez. Orduan, gure hasierak urteetan, gauarekin lotzen genuen asko, antzerki jarduera, gauarekin, gauak dakarren guztiarekin, gau giroa. Horrek oso gertuago ginen musika emanaldietatik, antzerki emanaldietatik baino, ez? Baina lan dabe, 25 urte eta lanean jarraitzen duzu, edo dugu, ez? Orain eskutartean, zer daukazue, liburuaz gain, Durangoko azokan aurkeztuko dena, eta ez duana esan, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak argitaratuko duena, ez? Urtero 2 liburu argitaratzen ditu, eta urten hau izango da horietako bat, ez? 25 gau, eta bat gehiago. Hori da, Oier Gilan liburuarekin baterako da. Bai, orain eskuartean zer daukagun, Etaren Agiri bulegoa, antzesten ari gara, Etaren Agiri bulegoa sortu genuen justu Durangoko azokan antzesteko, San Agustin antzokiko bulegoetan egiteko antzezlana izan zen, azokarekin harremana edukitzea zen premisetako bat, orduan bulego batean sortu dugu Durangoko zuhaitza, eta bertan daude idazleak, literatura dago, musikariak daude, antzerkilariak ez ditugu sartu nahi izan, igual gertu egin ditugulako, eta pixkatxo bat euskal artea zer izan daiteken edo batzuk zer den uste duten edo hori guztiak bulego baten sartzen dugu, oso komedia bizian, eta guk esategu metraieta erritmoa daukala, ez? Zuk ondo dakizu, ze zaila den halako testu bat ikastea eta gero natural botatzea, ez da? Bai, nola ez du jakin. Horretan gaude, eta zenbat alditan errepasatu behar duzuzuk testua emanaldi bat egin aurretik? 3 aldiz, minimo. Eta gero ari gara bai, identitarteak testua prestatzen, Lutxo Egiaren testua da, Lutxo Egiak ere berriro Kafe Bar Bilbao agertzen da, testu honekin lortu zuen saria, 2016an edo, eta hori antzesten ari gara, Aitor García de Bikuña musikariarekin batera, eta hortze ari gara pizkatxo bat esperimentatzen, eta
eta bide berriak bilatzen, ez? Antzerkian beti esaten da, ez? Ez, bide berriak, bueno, sorkuntzan, bide berriak bilatzen ari gara, tal cual, ez dakit, eta gero betikoa egiten duzu, ez? Baina, bueno, ez dakit. Zein da, zuk lan honetan aurkitu duzun bide berria? Beste galdera bat botako dizut. 10 urte Aieteko konferentziatik pasatu dira, Euskal Gatazkaren mugarria izan zen, gertakaria izan zen, baina hor ere antzerki bat idazteko enkargua eduki zenuen, zu txikian, hori bai dela bestelako lan bat egitea, ez? Benetako gertakari bat hartu, eta Euskal Gatazkaren inguruko gertakariak hartu, eta duela urte batzuk, zu txikian antzezlana idatzea zenuten, eta taularatu ere, antzerki dokumentala gisa, ez? Antzerki dokumentala zan. Orain 10 urte bete direla, ekarri nahi nuen. Bai. Hori Glugluren enkargoa izan zen, eta, haien asmoa, haien egitasmoa. Oso erronka potoloa izan zen, berez, Euskal Gatazka asko esatea denez, zan Euskal Gatazka konpontzeko elkarrizketen gaineko antzerki dokumentala edo. Aieten abiatzen zen, bertan Arnaldo Otegi, Jesus Egiguren eta Txillarreko Peio zeuden, eta hor zerbait piztu zen, horretik zu txikian izena, Antxe baserrian eta zuaren ondoan biltzen zirelako, ezkutuko bilerak ziran, gero hortik abiatu zen Espainiako gobernua etarekin elkarrizketa batzuk edukitzera, sekretupean egiten ziren, gero publiko egin badira ere, gero ere Loiolan hor elkartu ziren Euskal Herriko alderdi diferenteak, hau dena konpondu nahian, eta orduan, elkarrizketa guzti horietan oinarritutako antzezlana zen eta bereten testu inguruan jarrita. Hau da, elkarrizketa hauek gertatzen ari ziren bitartean, beste gauza asko gertatzen ari ziren. Euskal Herrian, Hori da, kalean, oso garai gogorrak izan ziren, eta gero aldi berean ere, bazirudien argia ikusten hasi ginela, eta erronka potoloa zorionekoak izan ginen, nahiko harrera ona izan genuelako, erpin guztietan edo, esan dizut, guk ere hor, gorde behar dugu ere, norekin egon garen, norekin ez, eta baina denek oso eskuzabal hartu gintuzten, kontatzeko nola izan ziren elkarrizketa horiek. Orduan, gero saiatu ginen, hori dena Antxe bertan taula gainean jartzen, eta zein da kontua? 10 urtera nola ikusten duzu hori? Superrarro nago, uste dut bere momentuan, beira, arrotasunez esango dut, baina ez dut arrokeria agertu gura, baina nik uste bere momentuan ez zela hain ongi etorria izan, egia asko kontatzen zialako, alde guztietatik. Parteren batek ere esan zion guk honekin ez dugu esertzore jakin nahi, baina arrakasta izango duzue, izan ezkenuena. Eta gero beste aldeak eta hain ez zutelako balantza alde batera edo bestera ikusten edo, denek uko egin zioten eta nahiago izan zuten ez, honen jarrai dezala bere bidea ero, ez? Orduan ikusten momentuan ez zela ongi ulertua izan edo, esango nuke behar bada orain. Orain denborarekin agian 10 urtera antzerki hori ere ulergarriagoa izango zen edo? Nunbaitan angertu ibili den inork eta esan du, esan zigun, 10. urte hurrenerako berriz egin barko genukela, taularatu berriro, ez? Taularatu edo, eta asmoan geratu zen, azkenan denak oso lanpetuta edo, ez dakit, nik uste ere min pizkat ere badagola, azkenean sekulako lana, sekulako apustua egin da gero, hor txoko batean baztertuta bezala geratzen denean zerbait, horrek ere min ematen du. Berbara min hori sendatzeko modua bai izan ziteken ez, berriz ere taulara eramatea. Baina, ez da zertan urte hurren biribil batekin izan behar ez, nik uste edo noiz momentuena izan daitekela. Eta uste gainera asko lagundu dezakela ere gaur non gauden ulertzeko, orduan zer gertatu zen jakitea edo ez. Aipatu dugu hasieran, antzerkilaria eta kazetaria zaitugula, kazetari lanetan zabiltza Radio Euskadin, aspaldi, eta orain kultura sailean, nola eramaten da sortzaile izatea eta kultur kazetaria? Lagun askorekin hor lan egin beharko duzu eta? Ondo. Nik uste horren parte bat izate, parte txiki izateak ere errespetuarekin jokatzea, ez?
ez dakit, eskatzen didala, edo, bueno, errespetuz jokatu behar dauztu kazetariak edozein gairekin, ez da? Baina, bueno, askotan ere, esango nuke kultura oso material sensiblea dela, oso ederra, oso kasu gutxi egiten zaiola, uste dut ere oraindik kultur kazetaritza lantzeko daukagun zerbait izan badela, eta uste dut ere, azkenean niri tokatzen zait kultur albistegiak edo, pixkatz bat antolatzea, bai Irrati Euskadin eta Euskadi Irratian, eta erantzunkizun handia da. Kultura gauza asko dira, eta pixkanaka nik uste guzti horri ere lekua eman beharko diogula, ez? Ematen du azkenean gauza handiek, gauza erraldoiek, gauza instituzionalek, azkenean, ez? Bizibilidade asko handiago dutela, ez? Baina kultura dena da, ez? Herri txiki batean sortzen dena, edo sortzaile hasi berri batek egiten duena, edo sorkuntza txiki batek ere zeratik ez, bere ikusgarritasuna merezi du edo bere lekua, eta are gehiago hedabide publiko baten. Beraz, sorte hon. Eskerrik asko. Zuri ez ditzutan elkarrizketarik egin. Eskerrik asko. Ez da gauza asko. Ez brom, nahi duzunan engotxez bat. Plazer bat izan da, Galder. Gauza bera, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.